Nor pentsetan dozu izango dala? Banaz bego arroza, bideganeko alabe, txomin tamarinen alabe, eta nau sartute eleixan lagun laiko modure. Eleixan lagun zaile, badarote bain beturte. Eta, hori. Nire zan da euskari oso importante. Igual izango da txikititik nire gurasoak horti bideti joan direlako oso izan da importante. Beti, umetan, gaztetan, eta oin nire edadean bebai, oso importante. Guretzen katuri bere euskara iten dake berba. Egoera txarren nire zako izan da nire ume denbore eta nire gazte denbore. Orduan egon da euskere txartoen. Eskola dara izetesan erderaz, kale dara izetesan erderaz, mungin, zate baterako, katiken ez, baina mungin eta jaioten zeien, eta mundu asko kitezan erderaz. Nik emango te izena euskarialdeara, euskara horretaz zozere iteeti. Alegine. Eta dunetan gauza askorik izingen egin igual, baina, zeo zer bada aputxu bet, horregon daiten. Ni hau bizi zengo nazamaik egun honetan, eta zer gaitik, zeo zer ingurutelako euskaren alde. Zeo zer. Gauze gitzi badabe, hor. Ez da nik gitzi, beste bate beste aputxu, erongo dugu karro aurrera, pan, eta hortik doa, nire ere txiek.